eskerrik asko tortzagaitik. Dakizuenez, Bilboko udaletzea hiri antolaketarako plan orokor berria zehazteko prozesua abiatu du aurtengo kurtso honetan. Lehendabiziko fase honetan parte hartze prozesu bat abiatu du, eta guk parte hartze prozesu honen inguruan eta edukiaren inguruan kritika zorrotza egiteko beharran gaude, dagoeneko ikusi duguna ikusita. Prozesuari dagokionez, esan beharreko lehendabiziko gauza da, egun daukagun hiri eredua azken urteetan egondako planifikazio faltari dagokiola. Horregaitik uste dugu, hurrengo urteetako hiri garapenari dagokionean, planifikazio zorrotza beharrezkoa izango dela. Eta planifikazio zorrotz horretan, hiritarron partaidetza ezinbestekoa dela uste dugu. Baina, planteatu den parte hartze prozesu hau urrundago benetako parte hartze prozesu bat izatetik, zergaitik. Ikusten dugu alde batetik, parte hartze prozesu honen helburu nagusia legea betetzea soilik badela, espedientea bete, eta benetako parte hartzea ez dela burutuko inundik inora. Alde batetik, parte hartze prozesu honetan ez dagoelako erabakitzeko eskubidea. Eta beste alde batetik ere, ez daukatelako inungo intentziorik horrela izan dadin. Guk uste dugu, beharrezkoa litzatekeela, parte hartze prozesu honetan kodigo etiko bat esartzea. Bertan hartzen diren erabakiak benetan egikarituko direnak izan daitezen. Bestalde batetik, parte hartze prozesu honetarako ezarri diren kanalak, betiko kanalak dira, dagoeneko udalak ezarriak dituen parte hartze kanalak. Ta guk beti esan dugu, parte hartze kanal hauek soilik informaziorako erabiltzen direla egun, eta orain prozesu honetan ere berdin izango da. Bestalde batetik, parte hartze prozesu honen inguruan difusio eskasa eginda. Harritzen gaitu udalak gaitasuna daukalako, borondatea daukanean benetan, komunikabidetan eta behar den dimentsioa emateko beste gai batzuei buruz. Kasu honetan ez du nahi izan eta hori da guk ikusi duguna. Eta bestalde batetik esaten dugunean ere parte hartze mugatua daukala, esaten dugu azken finean parte hartze prozesu hau soilik teknologia berrien bitartez aurrera eraman ahal izango delako. Eta egun, badakigu, gero eta pisu gehiago daukatela teknologia hauek, baina jende asko kanpo geratzen da soilik kanal hauek esarriz. Galdetegiaren edukiari buruz, iruditzen zaiguna da alde batetik erabat bideratua dagoela galdetegi hau, iruditzen zaigu ikuspegi kritikoa falta zaiola galdetegi honi, eta batez ere aurreikusi daitezkela etorkizunean udalak hartu nahi dituen zeinbait neurri. Iruditzen zaigu, bertan planteatzen diren edukiek sakontzen dutela dagoeneko dugun lehiakortasun eta kanpora begirako hiri eredu honetan. Eta ahazten dituela hemengo baloreak, ahazten dituela hemengo pertsonen beharrak. Hori da guk parte hartze prozesu honetan parte hartuz, bultzatu nahi duguna. Bertakotasunaren aldeko apustua, auzo bakoitzaren izaera kontserbatzeko apustua. Eta batez ere, orain arte Bilboko auzokiden ekarpena nabarmentzea. Hainbat adierazpen esanguratsu ikusten ditugu parte hartze prozesu horretan, pasatzen dugu moduan, dagoeneko pista bat ematen digutena, udalak garatu nahi dituen hainbat gai buruz. Alde batetik parte hartzeari buruz esaten du garrantzitsua dela udaletxe honetarako, baina hainbat muga legal eta administratibo eta ekonomikoak badituela parte hartze honek. Guk uste dugu borondate politikoa egonda, ez dagoela parte hartzea azken muturreraino eramateko mugarik. Bestalde batetik eskatzen gaitu etorkinekin egiten diren hainbat adierazpen. Laurogeita hemeretzi galdera osatutako inkesta moduko horretan, galderetako bat esaten du jakin badakigula etorkinen parte hartzea edo etorkinen presentzia hirian modu desorekatu batean banatua dagoela. Eta guk adierazpen horrekin bat gatoz. Baina ez dugu ulertzen zergatik planteatzen duen egoera hori izan da etorkin hauek
espazio publiko, ekipamentu edo bestelako azpiegitura berezituak behar dituztela. Iruditzen zaigu, erabat onartezina direla mota honetako adierazpenak, iruditzen zaigulako, batez ere, etorkinak, beste moduko pertsonak izan da, ekipamentu berdinak, espazio publiko berdinak eta komertzio berdinak behar dituztela. Komertzioanekin ere kontraesanak ikusten ditugu. 89 item edo esaldietako inkesta honetan esaten da komertzio txikia garrantzitsua izateaz gain gure izaeraren adierazle bat dela. Baina kontraesankorra iruditzen zaigu adierazpen hau udalak egunerokotasunean eramaten duen praktika politikoarekin. Non hiriko komertzio txikiaren aurkako neurriak hartu izan dituen azken urte honetan batez ere. Bestalde batetik hitz egiten du kanpotik etorri daitezkeen enpresak erakartzeko zer den udaletxe honetan egin behar dena. Planteatzen dutena malgutasuna da, kanpotik enpresak Bilbon ezarri daitezen. Guk uste duguna da udalak lehenetsi behar duela hemengo ekonomia bultzatzea. Eta kanpotik enpresak etorri behar badira, enpresa hauek doitu beharko dute beraien egoera Bilbon ezartzen diren neurri ezberdinei. Bestela, gertatu dakiguke, Madrilen gertatu dena Eurobegaz bezalako azpiegitura erraldoi batekin. Eurobegaz, Madrilera erakartzeko legedi ezberdinak aldatu behar izan direla. Bestaldetik, eremu paisajistikoen inguruan egiten diren adierazpenak kezkatzen gaitu. Bilboko udaletxeak planteatzen duena da, Bilbon dagoen lur falta dela eta babestutako eremu hauen mugak aldatu behar direla. Guk uste duguna da, dagoeneko eta egun bizi dugun krisiaren ondorioz, eredua aldatu behar dela, eraikitzeari utzi behar diogula, Bilbon egon badaudela 5.000 etxe bizitza utzik, eta ez dugula zertan gehiago eraiki behar hiri honetan. Birgaitze lanak bai, baina eraikuntza lanak ez. Eta are eta gutxiago babestutako mendi, magal edo lursailetan. Motanetako planteamenduak dagoeneko Bilboko udalak parte hartze prozesu honetan egiten dituenak oso kezkagarriak dira. Eta iruditzen zaigu, maiganean jarri behar direla lehen bai lehen seintzuk diren udalak urrengo hiri antolaketarako plan orokorrean dituen asmoak. Azken finean uste duguna da, parte hartze prozesu honek agerien usten duela, hiri antolaketarako plan orokorrau, tresna politiko bat badela udaletxe honentzat. Badela gobernu batzorde honentzat. Eta azkenean, tresna honen bitartez, sakondu nahi dutela egun dagoen hiri turistiko eta kanpora begirako hiri honen baitan. Guk kritika hauek, dauden marko ezberdinetara eramango ditugu. Eta deialdia egiten diogu jendeari, bertan parte hartu dezan, eta guk dugun ikuspegi kritikoa konpartitzen badute, ikuspegi kritiko hori helaraztea bertara. Eskerrik asko.